Tradizioa eta traizioa, konkrezioa, kontrastea, distira, arriskua eta pasioa. Gogoan duzu zerbait lehen aldiz dastatu zenuen azken aldia? Hau dastatu da, bigarren denboraldia. Aginauski naiz, sukaldera hurbildu eta zu tinta ziztatzeko erronka hartu dut. Azala gozamenaren truke arriskatzeko prest? Gehienek ez nauzu ezagutuko, eta ezagutzen nautenek ez nauten hemen espero. Mikel Aginagalde naiz, Aginauski bezala ere ezaguna. Dastaturen bigarren denboraldiko aurkezle lanetara animatu naiz. Sukaldarien platerak probatu eta tatuaje bat planteatuko diet protagonistei. Txiki-txikitatik betidanik marraztu izan dut, nire izeba bat tatuatzaia zan, eta bazeuzkan makinak, materiala. Lehenengo gure azaletan, eta gero ja pixkanaka lagunak animatzen hasi zian. Salegi jatetxea ezagutzeko gonbidapena jaso dut, eta Itziarrera hurbildu naiz gaur. Arrantzarako portutik urrunegi eta nekazaritzarako garaiegi omen dagoen herrira. Uste dut ezagutuko dudan lehenengo txefa dela. Ia norekin egiten dudan topo. Ni Tasio naiz, gabe Salegi jatetxean, eta ni naiz bertako sukaldeixa. 8 bat urte jatetxean bertan lanian ja egunero. Ez dakit zein ginen lagunak egin, baina zoz etxarra, eta zigortu ziten txokorrak eta garbitzea. Pixkanak hasi nintzen, sukaldea sartzen, eta esan, ostra, gustatzen naizan, no? Kulinarien ikasi nun, 15 urtetik, 30 dazkat, 15 bat urtean. Tasio, egunon... Egunon, Mikel. Ze, langostino honak dauzkazu hor peseran, Boantiak. Amigo, ze moduz. Ondo. Tasio esatu duten lehenengoko impresio hori zen da, gaztia. Gugea Euskal Herriko jatetxea, famili igualak eramateuan sarrena. Ena izegarrengo generazioa. Esperientzia hundiko mutila ikuste jako. Salegi da abizena familikoa, bakarrekan beti jundiala jatetxeareatzen emakumiak. Eta orduan junda pixka atzian gehatzen. Eaga Salegi 8. hola. Tatuaje mundua baita da nahiko tradizionala, belaunaldi batetik bestera bai pasatzen dela. Bai lokala, bai jakinduria hori. Nik esango neuke nahiko lotura daukala, zentzu hortan. Erakutzen goizu pixka jatetxea. Esan dozta, hundixa dela. Pixka bakan zerako. Jatetxera sartzezan momentuan, ikusten dozuna da, holako taberna xume bat. Da, orduan izango zen jantoki nagusia. Bai, hori da. Hau da, eguneroko karta eta menuak ematetion jatetxea. Gero batxila eta mama juntzian, inbertitzen eta pixkanaka terreno gehiago erosten eta ampliatzen. Azteza, eskillara gora, lehenengo komedora, eskillara bera, beste jantoki bat, honek ematen dugu Hogwarts. Bale, eta hemen inguruan dukogun lorategi hau dana, ematen dela Jurassic Park. Bai, ikustezun dana, hau nire mama jardinera ofiziala. Zaila egiten zait 5 belaunaldik dakarten pisua kalkulatzea. Baina zalegitarrek bueltan jarraitzen dutela ematen du. Tasioren amak eta mamak lan handia egin dutela ziur nago. Gure ama. Bale. Ama, Tasioen amama, Angeli, guain laguntza pixka daka, baina beti bere idea izan zen, nola ipini, zein, beak landu. Ni Maribi naiz, saleginekua, alaba, ama. Familitxoakin lan aitia, bazkalde honak, baina ez da erreza. Zaila bere etxeko problemak eta lanekuak, eta ordo pixka darazu.
Ulertzen dut zalegitarrak dioena. Euskal Herriko baserri munduan asko ematen da hori, ezta? Bana ezinak, lana, etxea eta familia. Tatuajeak eta azalaren pare kasi. Erakutsi dazu pixkat ze daukozun, etako sorpresa bat izan da ikustia Tasiok hainbeste tatuajes euskala. Badaskat, bost osei. Hau inun Perun, egon itzanean Perun kozinatzen, zentralen, chiles y cosas, no? Bertako produktuak. Bai, haure inun Mexikon, hau da mensakoneta, eta olarrua, porque beti nahi zaiet olarrua teuki. Vale. Ez da nerekin bat doian estilua, dinot, ez da nik jorratzen duten estilua, da realismoa. Ikusiet pixkat, Mikel egiteuna pixkat old school, eta bueno, hori ez dakat, izango zen, pues, otro estilo pal popurri. Pixkat ez izatea produktu geixo, porque baka produktu asko. Ja, vamos. Bestela emango xean, baratzen izela. Bai, ez. Justo tatuatjian diseinuan hori nik manejatzen duten zehose da. Orduan, ni saiatuko naiz Tasion estiluakin bat doian, nire roioko zehose lantzen. Tatuatzen ez makoitzian, ama ixe infartoatek emateo, eta zema eta onditxo, orduan da geixo. Hemen golarrua ikusi zuenean, osea, kasi metxa ekatza. Ni sentitu irun, mutilo egin bazuen bezala. Mina sentitzen un, mina, ni zaitu nire umia zaitzen. Hombrilia jarri, la piel tiene memoria, beti guz zaitzen. Eta zeta jata mutilo, ta. Eta hau da, bueno, azkenean batxitakin beteuk izan dut, harreman bastante, eta orduan bere tatua inun hiltzan, lehen gurtian hiltzan. Tasio eta biok ezagutzen goaz pixkanaka. Imaginatzen dut ekintza ere serioski hartu duela Itziarko gazteak. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude. Behizuloak, malkotan erruak, zuinu ezbilatzen zure txean, seduzuloan, inunketan. Gu saiatzea beti bertako jendeakin lan aitia eta inguruan dazkaun proveedoriak ibiltzea. Mila eta Josune azkau hemen, urki baserrikuak, beak ekartzeigu esnia ekartzeigu arkumia. Zoiluntzien jaiozian, hemen dauden biki hoiek, eta bestiak eukiko de, hilebete bat eukiko de, lau bat asteo, eta hoiek datorren astean Tasioi pasauko izko. Ardi artian egon izen, azkenengo aldizea izango zen 8 urtekin Idiazabalen ikastolakin. Hemen jatetxera junda, menuan arkumia badao. Eta freskua eta ona. Hombre, beti. Letxuakin da. Beti urkiko arkumia. Gabien dare jaikin berriz eta pare bat aldizeo igual ikustea partoiketa dauan, eta pixkat badago horra, oain nik guztu hain dut beti. Gemila gestiu kontau, baina behan baserritar lanetan nahi da, baina geho sukaldeixa, uretxia. 52 urte da matzat. Nire aita eta ama beti lanien ibiltze zian, nahi zaitzea etortze zian Josune eta Edurne. Azkenean familia bezala. Tximaitxia. Hau atzoluntzien jaiotakoa. Hau edia gemelitos. Pues hile pila batekin jaiotzen. Hilia topek hartzen, da? Eta jaiota zeitxuan tente. Hau mia baino azkarro azteia. Azkarra bazita, azkarra bukatu, bai. Mimozin? Ardilatzen herrian, arilatzen erdian, ardilatzen herrian, arilatzen... Eta gide, mondostat, ternura pixkat. Nahi nun baita ere Mikel ekarri honea, milak erakustia hemen. Arkume bate bakarrikan zenbat landakan, da zenbat aldiz gaba baten junberdan behitzea ber jaixo dian, ez, geopartuak aten ditu, geozaitut, hori da. Tatuajean inguruan inspirazio iturri nahiko potentia dela mundu rurala eta pixkat tradizio hori. Aberiak, bai baserriko estetika hori ondo doia tatuajekin bat. Baten baino gehiagotan abestu dut Ardi Latxen herria dela hau. Enuen uste horrenbesterako zenik. Tasioren platera probatzeko desiratzen nago. Berezia izango da. Ideiak airean ditut. Orain, mai gainean jarritakoarekin gustua fintzea nahi nuke. Rulo bat arkumiana eta azka perretxikua barruan eta dago bilduta 3 xarrakin. Gero daka krema bat esparraguana eta demiglas bat arkumiana eta abito batzu parrian inditxeunak. Eta hoxe da platera.